Gero ni, gerra hostien, Bai. gogoratzen ez beste gauza bat. Hau behen da oso politen ikusten dut. Goienkaien egon zan panaderia bat, la panaderia txikita. Oin, gure kabilan aurrien. Gure kabilan aurrien. Antxe, la panaderia txikita. Eta gu beti antxe erosten ginen ogia. Eta gero, gerra hostien, azizarien, ogi zurize, ni gogoratzen az, karien dan hori begire, ogi zurize jaten, eta gu balbaltza jaten hangue. Eta zergaitik, gure aitek esaten zaban, zuberi ez da faltau, ez ogirik, ez irinarik. Rosa neuri beti emondozte, eta jango zue ogi hori, itxiartien panaderizie, eta holantzi jangeino. Hori bai gogoratzen az, zelako begizegaz, bestieri begire. Ogi zurize eta gu balbaltza izaten zan ogi baltza.